Aita, gogoratzeaiz, eduta heli ezagutu genuen egunean. Habe, nola ez ba? Ni pospolin jaskantzitza, eh? Eta, edu? Buah, ze simbol. Eta zu hor, heliri batu egin jaba da espadame. Disimulatzen. Zer bat urte dia, honi? 2003an jongen nintzen. Jo, eta bitu, bale, ez maida. Gero gogoratzea da izea, eduk dantza emanaldia entzunean. Bueno, lehenengo ekitaldia izan zen gainera guan Tokion geundena, eta eurei tokatu zaien lehenengo harrera egitie. Eta, bueno, eta gogoratzea ize txalo zaparradarekin, nipoi guztiak, gora eta bera, eta gora eta bera. Gelditxu izin da, txalo. Da gu... Itxin os jantzita, japoni. Etxaten nantzartzen den soñeku bat, nola jantziko nintzen ama. Ba, ni irlanderak, bueno, egun hartako aurrezkoa, bueno, ni ordutik ona aurrezku ikasten nahi jabin, eta etxena da egitzen gure bez. Baina, izan zen, eskemate zituen txoritxu bibizek, bizezien, eta euken gure dantza klasikoa, pauso tipikoa, baina kontemporaneoz fusionatuta. Fusio, izan goen? Fusio, bai, bat egin da, bai musikan, da soinekoekin, horregazi maitemen duen, zok, jari praka batzak eta zera. Oso, doktore. Eta, badakizu noz ezagutu nituen aukeran, Arriagan, aurkitu nituen Arregak elkazerio ekoiztu benen. Baina handi denbora askuran. Gero heli arrezkero ekusiot kalian, baina edurekin egin dut hainbat montaje eta serien, baina lanien Arriagan aurkitu nintzen aukerarekin. Eta, bueno, aukerakoek eure moduen dotorek alaitasun. Ezke, biziposa ematea behin honek, jantzan ikusti biziposa ematen dizute. Eta alaitasuna, eta... Zer, dana ezabetu duzuela? Hau bai, ezabatu ez? Zalden ikusten hemen. Baina zer, a ber, zeure, zer erabidali... No me fastidiesen WhatsApp-ek! Zein dezu? Beste, da beste argazki jenun daude, ba? Me, hau nerea dala, helen eirureta. Ah, bale, bale, bale. Hau nire adietena, nere izanea. Ez que, joe, beti ikutzen dira asunien telefonez zerbait gertatzen da. Zoriona, zure urte betetzean zorionak, ta urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, ta musu bat, zuentzako.